Geur hauek, aditu hauek eman duten hitzaldiarekin, egingo diogu sarrera, ekainean egingo dugun irakurraldiari. Bizenta Mogelen ipuinonak irakurriko doguz ekainaren 5ean, eta gaur hitzaldi bat izango dugu, eta Yolanda Gaitarekin eta Josune Muñozekin, eta bihar ekitaldi musikatua Itxaro Borda eta zelan da, musikoa, Jon? Ibon Errege. Bueno, 18. Irakurraldia izango da ekainekoa. 18 urte daro hau zera irakurketan, bai? Ondo hasi behar duta. Hasi behar da moduan. Eta kontutuko duz, 10 minutuak hartuko ditugu, abiada hasten danean, sartuko ditugu horretartean. Esan, Bueno, bai, badakit ez dakit imintzen. momentu nesan. Topatzen da bien artien, esaten egona zela 18. irakurraldia izango gala ekainaren 5ekoa, Bizenta Mogelen ipuinonak irakurriko duguz. Bizenta Mogel 1782an jaio zen, eta konsideratzen duzue haur eta gazte literaturaren aitzindari izan dela gure literaturan. Idatzi zuen bere izenarekin, hori garrantzitsua da, eta hori, lehenengo euskeratu eta lehenengo idazlea euskeraz konsideratzen da. Bi aditu hauek, adituen artean adituenak dira, ipuin honetan eta Bizenta Mogelen bizitzan. Josune kritika literario feministan gure artean dugun totena dugu. Eskolastika taldearen sortzailea, 2004an sortu zen Eskolastika, eta horretan ibiltzen zarete ez. Literatura ikuspuntu feministatik aztertzen. Eta Yolanda 2015an Aliaren alabarekin, liburuarekin, Euskadi Saria irabazi zuen. Aliaren alaba bizitza fikzionatua da, datu errealetan oinarrituta, baina Bizenta Mogelen relato fikzionatua da. Eta ni gehiago ez dut esan. Eskerrik asko da nahi etortzea. Bai, eta Mozart jarri dugu eta ez politia dalako eta bai, bada, baina ez bakarrik politia dalako.
jarri dugu Mozart, Bizenta baino 27 urte zaharragoa delako. Eta demagun, imaginatu daigun, musika hau jotzen ari dela Bizenta asko itxin jaiotzen darean, ezta? Azken batean, memoria ere imaginatu egin behar delako, eta hortik, nik hau guzti hau ekartzeko alegina, ezta? Imaginatu behar dago leku bat, eta sasoi bat, eta pertsona hori, pertsonaje bihurtu baino lehen pertsona hori ezagutzeko giltza ezin da izan gaur egunekoa. Gaur eguneko giltzarekin ezin dugulako zabaldu indala 250 urteko aterik. Eta metaforikoki edo simbolikoki erabiliarren, horrek esan nahi da bena da, ahalegindu behar dugula orduko giltzarekin irakurtzen, imaginatzen bere bizitza. Eta horrek esan nahi da, etenik gabe behar dugula memoria hori berritzen irudimenaren laguntzarekin. Izan ere, demagun, soka hau dela euskal literaturaren historia. Eta historia moduan, hau ikasi dugu, eta hau izan da, hau bihurtu da gure identitate eta gure indargune, baina azten bagara aztertzen, historia hau ikusiko dugu, historia horren barruan, korapilo ertainak, korapilo potoloak, korapilo txakitsuagoak, eta gero soka laua dagoela. Eta erakutsi digute eta ikasi dugu literaturaren historia eta historia bera, korapilo handika. Baina zer gertatzen da, zeinek erabaki du zein izango da korapilo handi, ertain, txiki, eta zeinek erabaki du hemen dagoen hau ez dela ikasgai. Galdera horrekin gukungo gara, alde batetik txango bat egingo dugu, garai hartara, eta irudimenak lagunduko digutan eta baita datuek ere, datuak hor daudelako. Baina era berean, aldarrikatuko dugu, Josunek horrentxe erakutziko da moduan, behin eta berriro memoria hori berrantolatu beharra eta berrikusi eta berregin beharra dagoela. Izan be, askotan, soka lau honetan, ustez esanguratsuak izan ez diren hainbat eta hainbat lagun dagoelako gordetan. Kasu, Bizenta Antonia Mogelen antzeko beste hainbat, gure kasuan, Andrasko, ezta? Berak, idatzi egingan, nirean argitaratu egingan, lehenengo liburua euskaraz, eta gazte ume baserritarrentzat izan zen. Orduan, basaten dugu aintzindari izan zela gazte eta haur eta gazte literatura euskaraz ateratzen, baina lehenengo emakume euskalduna liburua ateratzen ebana, oraingoz eta dakigula. Eta hori besan beharra dago, zerutxe, Josunek izango da moduan, ez da bakarrik hemen gertatu den gauza bat. Emakumeak gauza asko egiten egon gara, baina ez gara agertu historia ofizialean. Izan be, honek korapiluok antolatu eta erabaki dituenak izan direlako eskolatuak. Eta eskolara bateko, edo aberatza izan behar zen, edo egizuna edo handaskoa gara. Nazi direlako, hori handik aztertuari dago. Ikuspegi hori ez da izan inoiz objektiboa, bezik eta subjektiboa. Eta ikuspegi subjektibo hortatik, behar dugu txikitxaka, esandakoak pentsatu, berrasmatzen eta osatzen esan gabekoa. Eta orain arte kontatu dagoen guztiak egiteko, prestatu dugu solasaldi bikoitza. Batetik, entzun duzuenez, Jolandak egingo dau bere ibilbide biografikoa, hori kontatu, baina
kokapen historiko, politiko, soziologiko eta kulturaletan jarrita. Eta neuk egingo dut, paraleloan eta zeharka eta gurutzatzen den ibilbide bibliografikoa. Beraz, ezagutuko duzue, beraren bizitza, baina baita ere bere bibliografia. Zer bizi zuen beraren bizipenak, diskurtsoak, pentsaerak, baina baita ere horren arabera sortu zuen literatura. Eta hainbat sorpresa etorriko dira. Bueno, a ber, ja zailtasun nahikorik eduki dugu, beraz, bideo labur bat jarri nahi genuen 45 segundutakoa, baina ja nahiko korapilatu jako teknologiarena, eta ez dugu imeniko, baina batez be jarri nahi genuen oso era laburrean entzunal izateko zein den oinarte eta egunean ere Bizentari buruz kontatzen dena. Eta bada etengabe titulu bat. Etengabe dago hor titulu bat eta da lehengo euskal emakume idazlea. Eta horrela agertzen da eskuliburuetan, filme laburretan, eta ikusiko dugu Bizenta Mogelek jaso dauela arreta filologiko, literarioa eta kritikoa, baina ez da bakarrik Bizenta Mogela lotuko gaurkoan. Hainbat omenaldi egin nahi dugu, eta hasierakoa Xabier Altzibarri egin nahi diogu. Xabier Altzibarren lanari esker, eduki dugu beti foku arreta bat Bizenta Mogel idazlearen gainean, baina beti bere testu inguruak zabaltzen, etengabe berbizitatzen, eta etengabeko ikerketa lan egin dauelez, asko zor diogu Xabier Altzibarri, eraz, guk ere horrekoak eduki ditugu Bizenta Mogelen lanak aztertzen eta hobeto guri kontatzen, eta gero ikusiko ditugu ondorengoak. Beraz, eta nola ez, testuak, batetik testu fikzionatuak Argiaren alaba liburutik irakurriko ditugu, eta baita ere Bizentak sortutako hainbat testu ezberdinetan. Orain, bizitza, beraz, Jolanda. Xabier Altzibarrek berak nini lerroan, eta berari esker topatu nituen hainbat eta hainbat gauzak, gero hauek igual zabalduko dituen ikusteko bere letra eta gero liburua apurka nintzen idazten, baina lehenko joko bat asmatu nuen, eta jokoa zen gazteekin idazle klasikoak gazteen gana hurbiltzeko joko bat. Gure asmoa hori zen idazle klasikoak nerabeen hurbiltzea. Orduan, nik asmo neban kaja batzuekin, eta pixkat bidaia zentzuei bidezko, bidez egiteko bidaia bat asmatu nuen, eta horrek eraman nuen hainbat datuetara, eta azkenean komitzen apurka liburua egin ahala, datuak ere bere jatorria ere ikusten nun jaio zen, zeuden biografia txikietan agertzen zen, Abanton eta eta nortzu zien, nor zen nor, eta Azkoitzik jaio zen, eta Azkoitzik jaio zen, aita medikua zelako, eta kasualidadez, medikuak ziren nomadak, eta ibiltzen ziren udaletxeak hartzen zituen, eta errezarri ibiltzen ziren, eta orduan seme alabak ere, Bizentaren ume alab Juan Jose eta beste bi aizpazarragoak, beste leku batzutan jaio zen, eta bera jaio zen Azkoitzik, eta gero aita izan, eta Markinara etorri ziren. Orduan horrein Markina zalako. Eta hor hasten da bere bidea. Eta hor dago lehengo gozatxu bat, gaur egun aipatzen da, bere osabak erakutzitakoari esker, bera pixkat bihurtu zala idazle, eta egia da, neurri handi batean, esan dugun moduan,
baserrietan ez zegoelako libururik, baserrietan ez zekielako idazten zen, eta berak ikasi egin zen hori. Baina, bere liburuan, bere Ipuñonen liburuan, prologoa dago, eta gero irakurle euskaldunari egindako beste haiku batzuk badagoz. Eta hor bertan agertzen da, zelan, osaba ari zala bere neba Juan Joseri eskolak emoten, latinez emoten zen eskolak. Zer plana, La Eneida. Eta holan alfabetatzen ziren. Eta berak ez duten osabai, neupe ikesi duri. Eta hori nintzako oso importanti da, hori esatik. Ze hori beti gendu egiten da. Egia da, zuko betu dakizu, baina ni baino, Europako idazle abrasko gehienak zirela, edo aberatzak, edo osaba abaden bat, egon hor bueltan. Ez que liburu barik ezin dugu liburuik idatzi. Ez badakigu irakurtzen, ezin dugu idatzi. Eta orduan, idazten da irakurtzen jakiteko eskolara behar da. Eta eskolarik ez zegoen gaur egungo moduan. Hori umei asaltzerakoa esan da, ez dagoela eskolarik ez zegoela, ez zegoen eskolarik. Aberatze, eskola partikularrekin, erakusten zituzten gozak, eta honek, liburuz betetako etxe bat dizuet. Baina, itxaro, ordenatu egiko dugu. Hola jungara, Bale? Beraz, karo, idazlea, beida berriro. Bai, ikuigilea edo alegilaria ere. Baina guk hobeto kontatu nahi dugu. Guk argitu nahi dugu egilea izan zala, bai, idazlea bai egilea, baina egilea izateaz da, hau da, bere lana propio sortzea, Bizenta Mogel itzultzaile, euskaltzaile, literatur dinamizatzaile, editore eta bertso jartzaile eta pertsolari bilizala. Eta hau oso gitxitan entzuten da, bai? Idazle hitza ez da nahikoa. Idaztea, idatzitakoa argitara emotea, ez dire sinonimoak. Orduan, geu alde ezberdin hauetatik ibiliko gara, Bizenta Mogelen benetazko ekarpena ondon ezagun dezazuen, bai? Eta roterako... Bizenta etxekin, hau dena ofizionatuta dago, baina, Bizkat irakuriko. Hauek dira Bizentaren hitzak, bai, berak asmatzen dago eskutuko liburuzka, eta, garaiko ohitura zan, literatura publikoa deituriko materialak etxean idaztea, eta izaten ziren poemak, egunerokoak... Baina Josune, hau, nukaztuko. Badakit, baina, esan nahi dut, badakit. Baina, honean esango ikuzu holan da. Eskutuko liburuzka diseinua edo egituran ekartzia guztiz bat datorrela garaiko emakume literatura pribatuaren elabiderarekin. Eta honela dino, labur. Bizenta Antonia Mogel eta Elgezabal da nire izena. Neba bat daukat, Juan Jose. Ni baino urte bete handiago. Eta aizpabi, zaharragoak. Maria Eustakia, Zemendiaren 3an 14 urte egin zituena, eta Felipa Catalina, horrailaren 30an 12 egingo dituena. Juan Jose B. horrailekoa da, 26koa, baina Felipa 2 urte gazteagoa. Maria Eustakiari Eustaki deitzen diogu eta Montza sartu nahi da mesedetako konbentuan. Felipa Catalina guretzat bakarrik Felipa da, eta berak ez du Montza izan nahi. Berak mediko batekin ezkondu nahi da, gure amak lez. Juan Josek esaten du, bera gustora biziko litzatekela osabaren mundura, batzuetan mesa emoten, eta bestetan sermoiak eta horrelakoak idazten. Markinako Euen kalean bizi gara. Gure osaba, aita bat lakosea da guretzat, eta pizka bat maisua. Osaba Juan Antonio, katekesia, latina eta gaztelera irakasten dizkikulako, baina beste gauza asko bebai. Claro, ikastearen, bai? Berak azpimarratu, baina eske Bizentak eskatu zuen, berak ikasi nahi zuen, bai? Eta,
Gogoratu, hau gazteleraz ekarri dugu, baina ez oso gustoko materialera era humoretsuan kontatzen dau zein zen garaiko emakumeen egoera kulturala, sozial eta politiko, azkenean dana da politiko, ezta? Emakumeak vivían en las esferas domésticas y dentro de las esferas domésticas las mujeres hacían cosas que no fueran demasiado complicadas como cuidar de los niños, fregar el suelo, lavar sábanas, cortinas, coser botones y picar carbón. Las mujeres que tenían servicio doméstico podían dedicarse a bordar sus lechados. Socorro, me aburro. Lechados que nos hablan a través de los siglos. Ahora diré Euskal, detzados ateko zera, ariketa zeran zu hortan aritua zara. Detzados, zeran zaten da detzados euskaraz, nor daki? Adibidea, ariketa, alako izen bat dutxo. Bai, hau dira Euskal Herrikoak, Ditu. Lo hizo Prudencia de Etxebarria, mila zortziehun eta lauan. Beraz, hori zen emakumei zegozkien esparrua, eta baina Bizentak gehiago nahi zuen. Bizentak eskatu zuen ikastea, eta zorionez, bere familian bazegoen ilustratuekin eta liberalekin, eta pentsamolde zabalagoak edo irekiagoak zituzten gizonezkoekin, eta horien artean Jose Vargas Ponce. Eta honelak dazten dio Jose Vargas Ponce mogelari, osabari. Tolere vuestra merced que salude a su bien aprovechada amanuense, porque cortar los vuelos a esa águila, créame, y dé pábulo a esa llama tan brillante. Los espíritus privilegiados no se deben conducir por donde el común, y aprovéchese vuestra merced de mi sermón. Amén. Eta honelak erantzuten dau osabak. He de confesar mi hierro acierto en no haber fomentado más los estudios de mi sobrina. La singularidad y genio de una mujer me hicieron temer alguna altanería de espíritu. Las guerras simulistas las entendía, formaba sus argumentos arreglados, conocía los silogismos en sus figuras, resumía muy bien y se conocía su mucho talento. Paré en esto por cobardía o temor. Podría haberla instruido algo en física, pero no soy matemático. Entraba muy bien en el francés con la instrucción de médicos de dicha nación, que estaban pasmados de lo bien que aprendió la pronunciación. Estos marcharon y creí le bastaba saber la traducción. En cuanto a su inteligencia gramatical del vascuence, apuesto que en toda Vizcaya no hay ni uno solo, de Guastarloa, que sepa mejor las inflexiones multiplicadas de los verbos. Estas son tantas que el mismo Larramendi paraba en lo mejor con un no me acuerdo de las demás. Bizentak hori ume izaten diet, 9-10 urterekin latinez zekien, gazteleraz, gipuzkeraz eta bizkaieraz, biak, eta frantsesez. Abadeak ikusikun Antonio Mogelek etxean, frantziatik etorrita, irautza frantsesetik iesi. Hori izaten diet ume, 9-10 urterekin zuen adinean, eskolan ikasitakoarekin, Bizentak 5 hizkuntza bazekizkien. Eta zekien itzultzen, eta zekien laguntzen, eta zekien argudiatzen. Eta hori, irakaslea zeukalako, etxean liburua zeudelako, eta 2 jakin mina zeukalako. 2 gauza dira. Eta hori niretzako oso garrantzitsua da, azpimarragarria da. Da gero ja eskonduta, abandora, datozenean, hor hasten da beste garai bat, beste sasoi bat, eta hor ikusten dira bertso papelak kantatzen dituzten gabonetan, eta bertso papelen azpian dagoen asmo estrategikoa. Asmo estrategikoa zelako foruzaleak berotzea eta esatea, eta behin, gora Jesus eta dena,
honetako kanta zirelako, baina azpian dagoen mezua da baserritarrak, euskaldunak baserritarrak ziren, baserritarrak gure jana lortzen ez badugu, kanpokoen menpe egongo gara, haiei erosi beharko dugulako. Orduan, hartu lurra, landu lurra, eta barriro izan gaitezen, gure lurraren jabe, azpi-azpien dauna da, gero, lehen kapestadaren torko den, arazoaren alderdi bat azta. Kapestada izen zaila hori, baina azpi-azpien dauna da foru zalean direla. Eta hor ikusten da, bere beste alderdi bat leraztu duguna, alderdi politikoa. Politikariare izan zaka. Literatura eta emakumeak laguminak izan dira historian zehar. Batetik, liburuetatik jasotzen dela informazio eta formakuntza, baina are garrantzitsuagoa da, literatura dela artea egiteko oso modu hurbila, erreza eta merkea. Idazteko bakarrik behar da, idazten eta irakurtzen jakitea, baina gero, luma, tinta eta paperan. Eta berak bazituen luma, tinta eta paperan. Gaur egungo ordenadora, tableta esan goizatik ez da. Bueno, hemen bere idazkia. Bere idazkia. Luma, papera, tinta eta lanean hasten da. Baina bitu, zuk ikertu dozu, igual hobeto zuk kontatzen badozu. Bitu zenolako idazkera, zenbat tarte, zenolako lerroaren hasiera, baina baita ere zelan betetzen dituen orrialdeak, ezta? Begitu baten bukaera. Asko aspertzen zen. Non daude ere esku eskribuak? Hori, Xabier Altzibarri esker, Koldo Mitxelena liburutegian, Donostin, dago bere esku burua, txikia, folioa panakitzen da, eta doblatuta eta gero josita da. Baina gero hori dago, digitalizatuta dago. Eta, denek balik ikusi, sartu, eta bere letra eta bere ipuionak, liburuko ipuin on guztiak agertzen dira, ipuinonak izan ziren alegia zirelako eta irakaskuntza bat zegoelako, irakaskuntza zen, nolabait morala, ilustratuak erabiltzen zuten generoa zen, literatura baino gehiago zen, morala erakusteko materiala zen, eta hor dauden moduan, hemen txetate. Era berean hor beste gauzatxo bat ere aldatu behar dugu. Gaur egungo esaldi montxen arabera, bera lehenengo emakume idazlea, baina hau, honek ipuin honak, berak ezitxun ezerezetik sortu. Hauek dira alegiak erabiltzen zirenez morala ikasteko eta bere osaba, Antonio Mogelek gauza denak ontzat zeuzkan gauza guztiak euskaratu egite zituen Bizkairara. Eta berak hor zeuzkan hainbat eta hainbat alegia Bizkairara itzulita, eta bizetak horiek hartu zituen eta berregokitu egin zituen hartzaile edo irakurle barri bat kontuan hartuta. Eta hori da bere ekarpena. Ze berak ezagutzen ditu osabaren lagunak, berak ezagutzen ditu euskal ilustratuak zentu diren, dira gizon, helduak, eta berak eratzen du irakurle barri bat. Eta irakurle barria da nekazari eta gazte guztiak, erakaste ederrak, beren bizitza zuzentzeko. Izenburua esanguratua da, baina, esanguratuagoa da, zeinetan aurkituko dituzten euskaldun nekazari eta gazte guztiak, irakaste ederrak beren bizitza zuzentzeko. Ematen ditu euskaraz argitara, umetan nekazari entzat, Doña Vicenta Antonia Mogel eta Elga Zabalek,
Antonio Undiano, liburugilearen etxean, 1809 urtean behar bezala. Orduan hor, mito asko kendu behar dira, eta bata da, berak ez dela sortzaile purua, garbia, lehenengo liburuarekin, eskolatan ikasten dugun liburu honekin, hori egokituta dagoela, baina bere ekarpena hori da. Irakurle barri bat sortzen dabela, eta horrentzako antolatzen duela, editatu ere, antolatu eta editatzen duela liburua ume baserritarrak kontuan hartuta. Eta ez du erabiltzen bere osabak erabili duen bizkaiera, erabiltzen dau, ez da batua ere, ez dagoelako nekien, baina egitura, bizkaierazko egitura batzutan, gipuzkerazko berba besartzen ditu, eta halako beste bigarren ekarpen bat egiten dau, baturako alegin bat egiten dau, harik eta jende gazte gehiengoaren gana heltzeko. Kontuan hartuta, sasoi hartako baserritar gazte umeak analfabetoak zirela. Eta euskara haiengan zegoela. Orduan, horrekin egiten dena da, euskararen kategoria igo egiten dau, euskara ez da baserritarra, baizik eta urbanoa edo kultua izan daiteke liburuan dagoelako, eta kultua da, euskatu urbanoa dena. Hori da bere ekarpera, hori da lehenengoa, hau da, ez da bera sortzaile purua, baina bai beste modu bateko sortzaileak. Eta hori guzti egiten da, eta minutekin atratzen da liburua, pare bat urte aurretik. 20 urte libururekin, ja badago asmo hori egiten. Eta asmo horren berri, emoten dau, hori bai, egin dagoz. Alegia, baina irakurla euskaldunari egiteko zatitxuan eta bere prologoan. Hoien badira bere lehenengo sorkuntzarako edo ekoizpen propioko hitza, berba. Gehienetan, ikertzaileok eta egile bat aztertzen gabiltzanean liluratzen gara egile horrekin. Bistan dago liluratuta gaudela Bizenta Mogelekin. Baina askotan, irudikatzen dugu Bizenta bat eta bakoitzak irudikatzen dugu bere moduan, eta nik beti irudikatu dut bizkor, irudikatu dut oso buru argia, eta horri aldetan ezin dela geratu. Baina bere buru argitasunaren adibiderik onena nire ustetan irakurle euskaldunari izeneko hitzaurrean topatzen dugu. Ze, karo, 2025ean, karo, dakagu emakumeen historia, genero ikerketak eta ikasketak, teoria ezberdinak, literatur kritika feminista, eta ematen dau, guk garaiko emakumeak, haiek baino gehiago dakigula. Ez da egia, Bizentak primeran zekien bere garaiko testuinguru kulturala, eta primeran ezagutzen zituen emakume sortzaileen kontrako aurrekukuak, estereotipoak eta oztopoak. Eta kasu honetan, orain irakurriko dudan honetan, ikusiko dugu ze estratega fina zan. Bere buru argitasunan ikusten dut, bere materialak sortu ahal izateko, gero argitaratu ahal izateko, edo eremu pribatuan geratu behar zena, eremu pribatura eramateko, mugarri horretatik salto egiteko, sortu behar izituen estrategia guztiak. Eta eukiko duzuet, baten adibidea, hau entzutean, nino. Badakit, entzunaz beste gabe, netzkat gazte baten izena dagoela itzatzirik, liburutxo honen aurrean, jardungo dutela zinuka ez gutxik diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela bena txikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi ditua lan erentzat. Ez dagokiola neskatzea bati bururik hausitze liburu ginen.
asko duela, gorua naiz jostarra zutzen erabiltzea. Nola nik zinezarako diet askori, euskeratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz, latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako, behar litzake jakitea euskera, gaztelania eta latinezko hizkuntzak. Zen gauza zinez baitza neskatza batengan eta ironia. Eta hori, Kontabikuterekin liburu atera bat zuen, hori ja, hogei urte inguruk hori eratuta zeukan. Eta hori bada, bere sorkuntza. Eta hori bereak egiten duen, aurkezpena, bere bugarekiko aurkezpenak. Eta hor batzen dira, nik ikusten dut ja, hor bere buruan zelan lotzen diran, bisturiaren zorrostasun fina, burua, eta Fedea bai, hau oso kristau ziren, bai. Baina hortik aparte kristautasunaren edo sinismenaren azpian dauen Fedea, ez? Oraindik ez dagoen gauza bat, nik sinesten dut, eta hori egia bihurtzeko lanean arituko naiz. Euskaraz, liburu baterako, Andraskoa izan arren, niri dagokidana, hau da, baina nik ikasi egin nahi dut, eta horren alde egingo dut, eta horren, hori izango da nire ardatza edo bidea, ezta? Eta oso importantea da, bi hauek kontuta ikustea, zelan gara, gauza askoren nahaztea, baina batzuetan, historia osatzeko eta egiteko orduan, duten gara esaldi laburraren bila, eta esaldi laburretan ezin dira gauza konplexua kontatu, eta bera, besteak beste, gu bezala oso pertsona konplexua zen. Komplikatu gara izakotan, baina konplexua, batez ere, ez da? Eta, hauxe, askotan erabiltzen duan, ezan, ez bata, ez besta, ezan, biak ezan, ezan, zorrotza eta pasioz beterik. Biosak, eta batak ez du besteak entzen. Eta neurria, gure ustetan bazekien neurria hartzen. Eta demasa egitekotan emakume izan da, baletor kontrako umoldea, ezta? Así que horren adibidea. Nahi sinestu nahi ez, esan behar de, gaztetxoan nintzela, irakurrita saldu nituela Fredoren latinezko ipuia. 8 urte dituenian, ikusirik nire neba, edo nire naia ikasten hasi zala gure osabarakin latinezko hizkerea, jarri zitzatan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, lugari bere orduak emonda eta zigor zaurigarriaren beldurrik ez nuela, jolas ez bezala, urten nuen nire asmoarekin. Hau da, badaki gizonezkoen esparruan sartuko dala, badaki, agian datozela kontrako jarrerak, baina bere burua azaltzen du, baina apal batean. Nik ikasi nahi nuen, baina ez da, kontu ere ez da izan da. Ez dut berriro ere, ez da? Estrategia lortu nahi dauena lortu ahal izateko. Eta berak ikasi nahi. Baina badaki bere muak zentzunien. Gero, berriro gara, historiaren barruan asmatzeko asko dagoela esaterakoan transmisioa ere badaukagu, beste hitz eder potolo handi bat. Eta transmisioan ere, kontu neurri behar dugu, oin geu garelako, transmisio hortan gagozan kategoriak, zer kontatzen dugu, zelan kontatuko dugu, ikasi dugu guztia. Beti gertatzen da, lasai. Eta liburu atera ondoren, hau baino lehen beste hori izan zen, eta norbera, editatu neban, enebalako argitaletxerik topatzen, hori ere esan beharra dago. Hori ere importantea da. Ez dalako erreza batzutan gauzak katea
transmisioa, historia, berrasmatzea, berrantolatzea, eta berkontatzea, ez da erreza, gaur egun ez da erreza. Eta hau mentzako da, baina marrazki hauek egiteko orduan, ikusten da zelan kontatu hori, ez da? Zer dezakegu, hauek Belauniko eta Osabari entzuten, jar dezakegu Osaba Bangosi irakusten, baina har dezakegu Bizenta, ume txikia, neuken nahi dutik ez. Eta honek oso txikio, nintzako oso importantea dira, lehen esan dugun, hasieran esan dugun, historia hori ber asmatzeko orduan. Azken batean, memoria berriak, etenik gabe, ber asmatu, ber osatu, asmatu baina osatu behar dituelako. Eta horretan gariz, ez da? Eta ez da, honekin egin behar den gauza bat, eta garaiko beltza. Eta hau da beti tensio bat. Eta beti zehozen ies egiten da. Baina hau da, modua imaginatzeko bere bizi modua eta bestei ondokoei kontatzeko zer jaso dugun, zeran orain ikusten dugun eta zer faltaban kontatzea. Tensio horren adibide bat. Orain, Andre izateko sasoian sartzean nahuelarik, jakin gura neuke eskontziaz gain ezote dagoen emakumeontzat jaikoikoren gana heltzeko beste modurik. Inork ez dit zehatzik esan, baina amak unerik txikiena aprobetsatzen du aditzera emateko Maria Ugartekoaren alaba eskondu dela. Edota Maritxu esnedunarekin alaba hirugarrena izatekotan dauela. Osabak ere ez dit zuzenean eskontza konturik aitatzen, baina Eleuterio markinara datorren bakoitzean, 2 edo 3 bider ematen dit aditzera aitzakiaren batekin. Bizeta, prestatu dugu Basozabal gaztearentzako idatzia. Jakiteak ez du erantzten goibertutera igotzerik. Santa asko egon dira liburuetara emanak, eta ez jakin minutzez. Jangoikoren gana bidea hartzeko zedez baizik, naiz eta nik ez daukadan santa izateko asmorik, ez da moia joatekorik. Izan ere, Bizenta Mogel, Eleuterio Pablo Basozabal Andaluzarekin eskondu zen, baina eskondu zen ja adin batekin. Ezan ohikoa zan 17-18 urtetatik aurrera eskontzia, gogoratu 19. mendearen hasieran gaudela, eta Bizenta eskondu zen okerrezpanago 22 urterekin, eta entzun Bizentaren doteren deskribapena. Bizenta Antonio Mogel eta Algazabalek 5.000 duka dakartza eskontzara. Bere ama Petronila Algazabalek emanak direnak. 1818ko urtarrilaren 23an, Felipa Catalina Mogel eta Algazabal bestalaba eskondu zenean egin zuen bezala zen. Familiaren bitzia eta etxeko tresneria gehitzen ditu. Hiribilduan tasatzeko ohiturarik egonez arren, adituen ustez, 15.000 erreal inguruko balio daukatena. Bai, hori buruan da. Geroago dote honek eukiko du bere gora bera. Hor dago euskatuta, baina hori jasota dago eskontzako papeletik, eskontzak kontratuak zirelako, bakoitzak eramaten zuen danadakoa, eta berak, Bizentak eraman zuen bere amamaren dotea. Bere amamak izan zen, lehen, Rutinoren jabea izan zen, eta berak lagazitxun hiruak bere lobentzan. Eta hori eruan eskontzara berak, Bizentak. Eta Bizentak legeak ezagutzen zituen. Eta berak bazekien dotea berreskuratzeko hainbat une legalak bazeudela. Eta geroago jakiko duzu ezagaitik komentatzen dugu. Hori gero pizkat. Eskondu zirenean,
ez zien eskondu Markinan, ze bere neba, abadea zan, da bere neba eskondu zituen. Hone ziren hiperkatolikoak, baina modernoak ere bazien. Neba eskondu zituen ermitako, errotzako ermitan, zituen eskondu Markinan Xemeinen, eta han eskondu ziren, eta gero abandonatu ziren bizitzera. Nik hau azten egintzenean, neuk ere aurrez asko entzun dituen Bizentaren gainean. Eta hori kontatu behar da. Batetik, oso itxia zala, oso erligiosoa. Gero, karlista. Neupe, behar izan eban, hoi edanak desmontatzen, apur bat, ezta? Eta oso itxia zala, itxia izan zen, baina argi zeukalako zer nahi zuen, baina berak denbora guztian oso asko lotzen izan. Esan dugun munduan, burua eta bihotza, euskara eta liburua, umean alfabetuak eta eskola batea. Hain usteatzen izango, Markinako gizon gazte batekin etzan eskondu. Etzan Markinan geratu, tirira etorri zan. Eta ero gaitera beste gauza bat, hori monja izan zen, ez monja behar nahizta izan zen. Behar nahizta zen monja, baina behar zen monja. Ezan eskondu Markinan. Unibetarrekin eta bazeukan harreman handia. Ezan aristokora eta batekin eskondu. Baseukar batekin ez. Eskondu zen, Eleuterio Pasozabalekin, Eleuterio Pasozabal Bilbotarra zen. Artekalekoa. Eta Eleuterio Gerripakalean erosi zuen etxe bat. Eta gero bere aitak zeukan denda bat, zilar gintza edo lantzen zuen, baina barruan zeukan imprenta bat. Eta imprenta hortan ateratzen zituzten gaunerako bertzuak ikusi ditu. Imaginatu, idazle izan nahi dagoen emakume batentzako imprenta bat etzian. Hor beste uste bat entzun dugu, eskontza izan zala, adostutako eskontza izan zala. Hori ere entzun dugu, eta irakurri dugu, eta adostu zutela, eta berak etorri zala bakarrik lanera nola eta... Bueno, bera eskontza gara zen kontratuak. Maitasun erromantikoa dena mentora bezala. Maitasuna egon gozan. Baina beste hainbat sentimentu ere, eta kontratuak ziren. Bakoitzak eramaten zuen eskontra nalakoa. Ez dakigu euren harreman intimoa zelakoa zen. Baina, dakiguna da, Bizenta ona etorri zanean, abandora, Herripakalera etorri zanean, berak jarraitu zuela bertso-papelak egiten. Hau da, idazten, sortzen. Idazten, eta hemen gora baserritarrak, aurra baserritarrak, eta espabilatu. Motxean esan da, batoz, eta gu geure buruaren jabe eta geure lurraren jabe espagara, beste aktorkoia, kanpoko aktorkoia, gure ala, ziren, ez da, ikusten ditu. Irakurriko du? Bai. Errepakalean bizi dira eskoperriak. Gizonak 19 urte ditu, Andreak 25. Ez da etxe handia, baina bi lagunentzat nahiko. Beko sua daukan gela batean, ipini ditu Andreak Markinako abietik ekarritako liburuak. Biblia, Greziar eta latinezko hiztegi eta gramatikak. Botanika liburuak, Virgilioren obra guztiak, Fredo eta Esoporen fabula, Samaniegoren gaztelerazko berzinoak, Juan Jose Nebaren liburuak. Bertan kokatu ditu baita ere abiatutako lagintzoak, amaitutako eskribuak eta erantzuteko dituen hainbat karta. Antze dauka osabak idatzitako azkenaren kopia ere, senarrak 1808an zehaztasun oso segina. Originala, Nebarentzako izanik, Zarauzko Frantziskotarren konbentuan gordetzea erabaki zuelako. Andreak beko sua daukan gela txiki, baina gozua hartu du bere eginetarako.
benetan aintzindaria, gure Bizenta Mogel, 19. mendearen hasieran eta jaberak bazuen bere gela bat norberarena. Baina guk bai, pentsatzen dugu, bai. Dan batzutan, iragana jotzen dugunean, genrelario kalako ariketak egin behar ditugunean, esaten dugu, erabil dezagun baita ere, zentzume komun hori, ezta? Hau da, logika. Berak dirua hartzen zuen idatzitako zera material horietatik. Bere lanbidea, bai zen idaztea, bai? Agian ez eleberriak, inondik inora. Ez ikuin luzeak ez, baina itzulpen gintza, bai eman zituen urteak, eta orduak, eta lanak. Orduan, Bizentaren lanbidea eta hiru iturria bazan idaztea, izi hor nago, etxean, bazuela, mai bat, eta gelatxo bat. Eta gainera, nik horren aldeko posturi egiten. Bai, nik ahotsa asmatu behar zanean, datu asko zegoelako, eta irentzen dudan moduan, azkenean irudimena erabili behar duzulako, orain ez dagoen garai batera salto egiteko datua kontuan hartuta. Orduan, irudimenaren bikia da logika. Eta orduan, pentsatu behar da, zer egiten duen, orduan, nun egingo da hori, ez da? Ez dago umerik, zuten zemala barik eukin, eta hor... Horretan ere aintzindaria? Hori ez dakiu zer izan. Orduan, egia da, eskultitzak idazten zituela, asko, egia da, bertzopapelak idazten zituela, egia da, itzulpenak egiten zituela, diputaziorako eta baita ere, Gernikako bazarrerako. Eta egia da baita ere, sendabelarekin ibiltzen zala etxe-setxe. Etxe-setxe ibiltzen zenez, etxe barruko bizimoduaren berri zeukan. Eta etxe barruko bizimodu hori bertzopapeletan kontatzen zuen. Eta besteak beste, bronka egiten zuen. Herrietan eta pasarre egiten ziren pasarretarrei. Kalian gizonak tabernetan eta etxeetan Andraskoak gumeekin lapikoan ezer ez dagoen. Eta hori guzti hori, logikaren bitartez, lotzen dugu, izango zala, etxe-etxe zebilela. Gainera, Euskaldunak munduarekin lotzen dituen punto estrategikoa zan, Sasoiko Bilbo. Sasoiko Bilboren burua eta bihotza herrioa zan. Sasoiko Bilboren erdigunea eta autopista. Andrearen salto handia izan da makinatik Bilbora etortzea, naiz eta eskonberri hauek ez diren Bilbon bertan bizi, Abandoko Elizatea baizik. Lau basora dago ordea Uria, pare-parean. Lau basora era guztietako pentsamoldez, eta guztietako berbetaz eta ekanduz beteriko ozeano bizia. Alogereakoak, ikaskinak, polarizonak, bason neurle, edo tazadoreak, remintariak, oruak, ofizialak, tabernariak, denetariko ofizioak begia horrean. Eta Andreak badaki besteak beste, aita Pedro Astarloa bizi dela San Francisco tarren konbentu horretan. Osabaren kide, ez beti lagun, Pedro Astarloa zenaren anaia nagusia. Badaki familia euskaltzale askoren semeak etortzen direla horra ikastera. Badaki, Gabon egunean Abandoko bazarretar euskaldunak ere hortze batzen direla. Badaki, bertso kantari aritzen direla elizpean. Badaki bertso batzuk Jose Pablo Ulibarrik sortu dituela eta aita Pedro Astarloak beste mordo bat. Andreak ondo asko daki hori guztia Osaba Juan Antonio Mogelek zenak ondu zituelako 1700 eta 89koak ezin urte hori astu Amama Gabriela Gabon bezperan zelako. Eta horien amak arrezgeroko guztiak gordetzeko ohitura hartu zuelako. Baina oraindik laur egun falta dira Gabon gauekrako eta omerik ez da. Beraz, Horrabandon, bazegoen euskaltzale talde bat, bazegoen Abandoko taldea izendatu dugun polizieko horirako egia. Horien artean, Bizenta Mogel, Juan Antonio Mogel, Eban, Apaisa, Jose Pablo Astarloa, Jose Pablo Uribarri, Joseba Sosaban, hau da, aita Ginarrera,
eta Eleuterio Basazabal senarra, bi hauek, aita semea. Eta talde honetan, Andrasko bakarra da. honetan ere aitzindari, dabil. Bai, eta horbe, bere nortasun hori ere ikusten hori, zer gizonezko artean manejatzen dabil, eta gizonezko artean manejatzen dabil bere adimenari esker, eta bere eskolari esker. Claro, bada baten emaztea, bestearen erraina. Bada baten laguntzailea, bestearen arreba. Hainbat paper ezberdinetan, errol ezberdinetan ibili behar zan. Eta alde hortatik ez da asmoa bera heroi moduan ikustea. Ez bada ikustea bera holan bazebilen aktibo beste asko ere ibiliko zelelako. Eta zuek hori emengarri dira horakizu Europan zehar. Kalo, lehen esan dugu. Bizenta Mogelek sortu zuen Ipuionak materiala 19-20 urte zituela. Baina, konparazio baterako 18-19 urterekin sortu zuen Mary Shelley Frankensteinen eleberria. Eta, non jarri aldugu Bizenta Mogel, ezta? Bizenta Mogelen testuingurua gero eta zabalago izan behar da. Ez bakarrik Euskal Herrian gertatu zana, baizik eta konparatzea Europan gertatzen ari zanarekin. Bizenta Mogelek argitaratu zuen 1804an, eta Mary Shelley 1818an. Bazegoela mugimendu bat, ez da eskutuko izan, eta horrekin teoria bat orain txika zabaltzen ari. Andraskoak betidanik izan gara aktiboak, baina ez garela agertu. Eta burka hori zabaltzen dira. Eta bera, kuadrilla horren hortan dago, eta kuadrilla horrekin baita ere ikusten da, eta nik hori liburuan agertu nahi izan dut baita ere, bestelako gizonezkoak ere bazeuden. Eta hori niretzako oso importantea da hori kontatzea. Orain ari dira, apurka, gizonezko berrien taldeak eta sortzen, eta gaur eta atzo eta horren barri dator periodikoan, eta, ez duzu jolin, hasi dira ateratzen ez da. Baina, ordu behinik ikusten dut, besteako harreman batzuk bat, bikote harremanaren diferentea, bikote harreman hortan ere badagoelako errespetu bat, bakoitzak bere lana egiten da, eta etxe bat atekatzen dute, herrika kalean, makinatik etorri da, herri txiki batetik, herri txiki baserritar euskaldun babestu batetik Bilbo handira salto egin da, era gai da hor mugitzeko, eta gizonak ez da hor zer txerrik hartzen, ez da eragozpenik hartzen, are gehiago hor bere Aitaren inprenta dago, horrekin pertsokapelak ateratzen dituzte, Ulibarri hemen laguna da, eta laguna dan neurrian batu egiten dira, San Francisco konbentuan batzen dira beste hainbat eta hainbat, ego horrek ere jarriko ditu bere. Ez du eragozten, ez da etxezetze belarkide laginean ere? Ez. Orduan, ikusi behar da, konplexetasun honetan, pertsona konplexua dela, naiz eta dola eta ez usteko asko dago zela, bere mugak ez dela mugak, ez badabe zabaltzen, bidea zabaltzen, eta hor kuadrilla horren garrantzia Xabier eta gizonezko bat, aipatuko dugu berriro ere, Xabier Alzibar, den aipatu duguna. Xabier Alzibarri esker jaso ditugu, Antonio Zabalaren auspoa, liburu sorta horren bitartez, hainbat urteetan Bizentak sortu zituen Gabon kantak. Gabon kantak dira, Gabon kantak, Gabon hitza datorrela, baina Gabon kanta hauetan hain ezagunak ez direnak, Ipuionak ben eta berriro entzun dugu,
egia da, emakumeen egiletza murrizten saiatzen dela beti literatur kritika, baina ikuionak argitara emoteaz gain, Gabon kanta batzuk argitaratu zituen. Gabon kanta horietan, erlijioa, politika, morala eta euskal nortasuna batzen ziren. Oda, elizan kantatzeko, Gabon kantak ziren, hasiera batean, gaia, nola ez, erlijiosoa, baina, denbora aurrera egin zuenian, aurrera joan ala, eta baita ere testuinguru politiko, hori da, ikusiko dugu gero eta zamatuagoak datozela Gabon kantak, adibidez. 1818koa da aurkitu den lehena, eta dino, gaur jaio da Belenen Mesias agindu ba, edegida zeru ba, postu bedi mundu ba, bada beragaztakaz posatak kontentu ba, ongi etor dadila zorioneko zeintxu ba. Zeruntartar izonak dabiz alkaturik, txikita handi duzilak prozesoraturik, nire da oso erlijiosoa eta Gabon kantak egiteko ohiko moldean. Ezta? Gabon kanta hau, hemen aipatzen da, non topat. Baina, baita ere, beste hau. Zer da gaur jaso dana Belengo herrizan? Aingeru tartzainak duaz alkarren lehian. Zerubak edegirik, zer da mirari hau? Onelako konturik inor ikusi ez dau. Baina, gero, posgarriza datorrenean onela dino. Mundutar guzizak erdu Belena, ikusiko dugu zein den lehena. Bizkaia urrin dago, baina horregaitxi ez dira euskaldunak izango atzetik. Gero, euskaldunak, euskera, euskal politika, euskal gertaera, sartuko ditu, pizkanaka, eta gogoratu gainera, Gabon kanta hauek imprimatzen ziren eta banatzen ziren kantatzeko. Baina, karo, kantatu eta gero, horra zeuden paperak, ezta, imprimaki horiek. Imprimaki horiek, gero, eramaten ziren, provintzia osoan zehar. Hau da, Arkupi honetan, Santiagoko elizan kantateko Gabon kantak ziren, ez ziren bakarrik Gabon kantak banatzen. Baita ere, garaiko zua eta entzun. Jangoikoen legia Bizkaian da sendo, adanden gandik ona, garbi eta ondo, gorde izan da beti garbiro fedia, baina baita gure forubak eta berbetia. Hemen ez dago bakarrik erlijioa edo hemen ja zera politikoa dago. Bizkaitar prestu zendua gaur bihar zeiku zenduak, heltzeko laster Belenera jaiodan zeina ikuskera. Abarkat, jazteko astibaga, guazan guztiok harinara. Handago Jesus itxaroten, Jose eta Mariak lagunduten. Baita gure foruak eta berbetik. Denbora guztian dabil akunekiz. Zorroz dabil, baina kontuz. Suabe. Zorroz eta suabe. Oso ondo ezagutzen duelako bere sasoia eta bere sasoian dagozan muga. Ja, urren urterako sarrerian ja argia bertzen da. Bizkaitzar sendo bilot zandikuak. Inoz makurtu ez diran lehial eta senduak. Izan zara bai beti garbeta zintxuak, zaitu betu fede gagakuak. Urte guztietako betiko lelua da atera giarra garbon zortxikua. Hainbeste kantau dugu joan dan urtean, zestakit zer zan gaberdi honetan. Ikusten duzu ez da, berriro ere estrategia. Baina ez bakarrik pizkanaka mezu ideologiko politikoa zartzarena. Baita ere, mezu politiko edo sama politikoaren arabera bere izena agertu edo desagertzarena. Gero eta politikoagoak izan, bere izena ez agertuko. Oso politikoak badira, politika kontua agertzen bada oso era argi eta aldarrikatzailean, orduan anonimoak izango dira. Gero, ikerketa filologikoa egin da, oso ikusten da, egile berekoak direzela, ezta? Baina,
lehen aipatu dugun estrategiarena, Gabon kanta hauetan ere ikusten da. Era berean, 1819tik aurrera, urte asko, 1823ra, itzultzaile ibili zen Foru Aldundian. Eta itzulpen ezberdinak itzuli zituen. Aldundirako agiri ofizialak itzultzen hasi da Herripako Andre Bertzogilea. Herri bakoitzeko alkatek ondo ulertu beharreko zirkularrak dira, hau da, Gernikako batzarretan korregidorek irakurri behar dituzten diskurtsoak. Bi hizkuntzetan agertzera behartuta daudena. Ez dio gehiegi begiratzen mezuari. Lantzat hartzen du, ahalik eta euskara argitarri denean egiten saiatzen da. Kanta paperetako utziko du mezua. Claro, genero bakari dialako lantzen, genero desberdinak ari dialako lantzen. Gauza bada bertso papelak, eta gauza bada itzulpenak zorrotza izan behar dago, zehatza, eta hor dagoena agertu behar dago. Eta bertso papeletan berak ja jolasten dago mezuarekin, noren gana noa, zer esan nahi hor, zer aldarrikatu nahi hor, eta zer aldatu nahi hor. Bi gauza erabat ezberdin dira, generoak ere ja bereizten da. Eta lehen duguna, hiru lan hauek, horrekin antropologia lana egiten du, pertsoekin berotu egiten bere harima eta ingurukoena, eta horrekin bizimodua pixkat ateratzen du. Nahiz da, zegarra badaukan ere lana, abandoko kontu hartzailea da, ere udan korroti bat zeukalako gara eta kontu hartzailea da, logika parte, Ibaiko ontzioren negozio txiki bat dauka beste batekin, gero porro egin duena, eta porro horrek dirurikare, dirugarik lagatzen ditu, zorrak eta ordaindu behar izan dituzten, baina hor beste egoera nahasi bat agertzen da, ezta? Urteak aurrera doazen neurrian, euren garaiko bikote honek ez zeukan seme-alabarik. Eta seme-alabarik bata besteak zaintzeko beharrean imaginatzen ditunik. Orduan zartzarora doazen neurrian, diruak utxitu eginda, utzi duelako Ibaiko horrek, negozioa. Altzata bazu zabal, izenekoa. Orduan hor beste erabateko egoera batean bizi dira, kalean ere dirua pikinian dago, eta hor imaginatu behar dira, tribu bari, zegoela behar, tribua makina zego. Eta hor entzun nahi gara, tribu ondian bizizan, eskontuta zegoen, baina gero ikusiko dugun moduan, izunaren familikoek proiektua ikusiko dugu zer egin nahi izan zuten, ezta? Orduan, ez ziren urtegun gozoak izango, bere roi urterik aurreko urteak, ekinian, aktiboa zen, baina egoera latza zen, dirua asko etxita zegoen, euren ondarea, eta gero ja, izan denean, izunaren zenideek, kendu nahi diote, berak etxetik erolako dotea. Zer, gizona hiltzen da, bai, momentu oso bat ere konzitzen, bai, 1827, abendua Bilbo. Abando eta Bilbo lotzen dituen lehenengo zubi ezkegia eraiki dute. Bizenta eta Eluterio ikustera doaz. Gustuko dituzte zubiak. Batetik bestera, eroso ibiltzeko aukera ematen dute. Herriarekin elkartu eta alde bietako jendea arantzonantz ibil daiteke. Baina horrek guztiak bakarren arriskuaz ere jabitu dira. Zubi batek etxea zabal ikusten dio edonori, aingeruari, naiz diabluari.
bai. 1828an, bai, datatuta daude 15 bertso. Zer gertatzen da? 1828an Bilbora dator Fernando Zazpigarrena eta bere emaztea erregina. Se celebraron bailes populares 4 noches a expensas del ayuntamiento bilbaíno. En dicho café, las señoras iban con la manga larga de forma decente y los hombres pantalón y bota. Solo bailaban los que llevaban calzado, excepto los militares. En el baile del consistorio, las señoras se visten de manga larga con vestido redondo y lo menos escotado posible. Y los hombres deben llevar frac negro, calcer corto negro blanco, medias de sedas y zapato de villa. Egia da, Vicenta Mogelen erretraturik ez dugu. Egia da, hortik dabilela Vicenta Mogelen aurpegia ekartzen dauen zazi erretratu bat. Ez da egiazkoa, ez dakagu Vicenta Mogelen erretraturik. Baina bai, badugu garaiko hainbat kuadro, bai, eta hor ikusten dira zenolako andrak izaten ziren, Bilboko janzkera, eta momentu berezi hauetarako posatzen zen janzkera eta orrazkera, eta urte horretan, 1828an, zera datorrenian jai ezberdinak antolatzen dira, eta geroago ere, 1834an gaude, eta heldu da gerla. Bilbo alderdi bien arteko gatazka gune bihurtu da, ez dago eroslerik, ez dago salmentarik, bilbotarrak ihes doaz, pasaporteak bukatzen hasi dira gobernariak. 1835an karlistek Bilbo sitiatu dute. Borroketan hainbat eraikin suntsitu dira, Begoñako baselizako hormak esate baterako. Abandoko eliza karlisten gotorleku bihurtu dute. Inguruan kaioi ugari dago, Herripa kaleko etxean gorde dira Bizenta eta Elteri. Beste lau egunez jarraitu dute bombardaketek, harik eta ustalaren batean karlistek setioa utzi behar esan duten arte. Espatero, Laera eta beste hainbat generalen tropak sartu dira Bilbon. Don Carlosenak baino ugariagoak dira. Bilboren lehen setioak, 31 hildako, 130 zauritu eta 11 preso utzi ditu Urian. Karlisten artean, kopurua zehaztu gabe egon arren, Tomas Zumalakarregi militar trebiaren heriotza galera handia izan da. Debekoak gora bera, alduenak ospa egindu Bilbotik. Aberatzak aldan doaz, ondasun guztiak aldean hartuta. Lurrez edo itxasoz, gehienak frantziarantz. Baina Bizenta eta Eleuterio ez? Ez, ja, heldu adiela. Beste helduak badira. Eta zubiak, bertzuetan ere ikusten dira, urte askotako bertzua direnez, ikusten dira zelan diren zubiak ere egitzen, ez da? Eta garaia ulertzeko simboloa ere bada zubiena, ez da? Zubiak lotzeko egiten dira. Identifikatzen duzu, ez da? Da, aintzineko arenaleko zubia. Eta zubi horiek egiten ari diren bitartean gero dago gerra eta gerra hortan zaindu ere indarta, hauek zaindu nahi dituzte, karlista ditzen zaila, baina Carlos erregeak esan zuelako forua zainduko zituela, horti dator karlista da izena. Baina hauek foruzalea dira eta hauek zaindu nahi dute euren lekua, euren lurra, euren forua, euren ohitura, euren nortasuna, euren euskera, eta batez ere legea forua, ez da? Eta hor dago, eta garai hortan hori imaginatu behar dugu, alde batetik eraiki nahi dira zubia eta eraberean zaindu egin nahi dabe euren adana, ustez euren adana, ez da? Borroka horretan hauek ja helduak dira eta hor bizi dira eta hor mugitzen dira.
1800 eta 1948an Isabel Bigarrena Bilbora dator, eta hauek dira kantatu ziren kantak dokumentatuta daude, eta hainbat eta, asko kantatu dugu bilbainadalez, hau bilbainadala, ezta? Dicen que viene rey ya visitar Bilbora, dicen que viene rey ya visitar Bilbora, el príncipe chiquito con ella vendrá, y en la mitad del puerto mucha gente verá, esperando a la reina que de Zarauz venera. Baina bitu bigarren partean Euskaldunak, guerra, viva, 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 viva euskera, riau, riau, rakataplau, hau dek humoria, utzi alde batera, euskaldun jentia. Ratillatua, zaku elepoan, ibili beharko dugu, arkan garinez da sasini euskoan. Etxea belte asko, gurela pikuan. Hemen kontatzen da, ondo ikusten da, garaiko giroa. Edo bitxienez, giro euskalduna oindino. Mantentzen zala, eta bazegoela, euskera. Euskera ez dago bakarrik euskeraz datozen kantetan, bezik eta erderaz kantatzen den horretan oindino ikusten da elebidunarena, ezta? Bere komplexutasun horretan denbora guztian. Urte horretan, zubi hau inauguratzera, erregina eta zubi hau inauguratzera datorren urtean, 1800 eta 1948an, alegia, Eleuterio hiltzen da. Eleuterio Basozabal hiltzen da 70 urterekin. Eta hor beste iztilu batzuk hasten dira. Gerrakoak pasa dira, baina... Esan dugu, Eleuterion loba batzuk, nahi dutzeken du seme alabarik ez danez egon, zentek eskontzera eroandako bere tortera kentzeko begiran zabiltza. Eta epaitegira joango dira, galera. Eta ordurako ez da umea, bizenta ez da umea. Eta bere etxekoa, bere tribua makinan dago. Bere lagunak, bere familia politikoa, gizonaren alderrikoa, bere kontra dago. Hor, imaginatu behar dugu sentipena. Nola, zelan kontra egin beran gizonaren zenidei, baina hori egiten da, juten da epaitegira eta foruak, Euskal Foruak emakumearen legea kontuan hartuta, horren defentzarekin berreskolatzen du eskontzera eroandako dirua. Irabazi egiten du epaiketa hori, epaiketa horretan bere esnaran esan dira. Eta bera, dakoz ja, eta zazpizortzu bat urten, gaur egunko larrogotaz. Esan guridatik gutxikera gara, ez da? Orduan, erakutzea bai, irua ziletua. Hori da dikagarria da. Horretan, dago bere zantzarua eta etxean ez dago jo. Ez dago semena gara. Baina bere eskolatu egiten dago. Eta hori ben, tailerrak eta makinan egiten ditudan kajen joko horrekin eta jende asko ezagutu dut eta jende horien artean historialari batzuk eta batzuk, pensiorik ez zegoela, ez da hori eskotan aipatu izan da. Alargun izateagatik kobratzen dugun pensioa, nahiko barria egin da, ez da. Orduan bat ematerrian esan ziren, igual premia izango zuen, baina hiru horren premia ere. Batetik bere azalako, eta bestetik premia ere igual izango zuen, ez da. Pensiorik ez dauka, ez dago bere atorrean gerra pasatu dira horren ikusteko pixkat imaginatzeko zer zan garai hartan eta egoera politiko, sozial horren barruan zer zan Andra Alargun zarroa izatea. Baina, alarguntzean zure haien doteak berreskuratzeko aukera zegoela, Bizenta etzan lehena. Dote berreskuratzeko eskubidea iaia hemengoa zan bakarrik.
Kastillan adibidez, ez zegoen bontote berreskuratzerik. Horregaitik, basan hemen zegoen eskubidea, emakumetzako eskubidea, eta emakumeek ondo ezagutzen zuten eskubide hori, eta erabiltzen eta aldarrikatzen zuten. Izan ere, Aldastorre balada gogoratzen duzue, Claro, eske gure euskal kantekin gertatu dena da, emakumen ahotsak direla, baina, claro, arlo publikoan, Ruper Ordorika, Mikel Lagoa, Benito Lertxundi, gizonezkoek kantatu dituztenez, gu eskara ohartzen, benetan zen kantatzen ari den. Baina Aldastorre baladan, 16. mendekoan, gizonak hil egin dira, merkatariak dira, itsasoan zeuden, ito egin dira, eta etxean bakarrik geratzen dira Aldastorrean, goi mailako lekuan dauden, geratu dira bakarrik amaginarreba, erraina, eta amaginarrebak alde egiteko esaten dio. Eta Andragazteak esaten dio. Da, Aldastorrean nengoanean iragoruetan, etorri jatan errozarra grauetan. Claro, baina kantatzen badu Ruper Ordorika duen ahots sendo horrekin, zuk ez dozu irudikatzen Andra gazte bat hori kantetan, baina bada, Andra gazte baten ahotsa, bai? Eta duan, eratzen dio, zer dinosu puerka lotxa gabea, esaten dio amaginarreba azileleko momentu batean. Eta bidaltzen du etxetik. Eta besteak esaten, ei, kontuz, nik badut goian kutsa bat leporainoz diru betea, amea gaztekat urre, zuria, eta kontatzen ditu garaiko neurriak, bai, kontatzeko goian dauen, bere dotean dauen urrea, zilarra, eta ez hori bakarrik. Amak emandako isilpoltzean dauzen, ez dakiz zenbat dukatu, bai? Isilpoltza gainera ez zan kontabilatzen dotetan. Isilpoltza, ohitura hori danok ezagutu dugu. Isilpoltza emotearena, hori zan berarentzako. Ez berarentzako bakarrik. Eta ala ere berak esaten dau. Eta 1000 dukatekon isilpoltza. Así que, joan, ala geratu ingonaz. Eta momentu batean dino, aberatza badan alaba on baten dotea. Deskribatu du bere dotea eta berreskuratzeko eskubidea dekola. Erregateo politikoa, ezta? Oza, nik Aldastorren geratuko naz danarekin ez. Nire dotearekin ez. Nik hartuko dut, eta jo behar banaz, joango naz, manoa. Eta Aldastorre balada horretan ez dago bakarrik oin komentatu duguna, bai? Baina da, 16. mendean jadanik. Bukaeran dino, zabelean dauzkat ostiko, agian semea izango da, semea jaioko, eta beren dino, amaginarreba, nahi dan semia, nahi dan alaba, Aldastorrean eukingo dau bere partea. Ez dau eskatzen eragaikin bakarrik, bai? Eta bika ere ondoren dut. Eta erregati hori egin eta gero lortu du semea edo alaba izan da leinuan jarraitzeko aukera itxien, bai? Así que hori eta gauza gehiago, bueno, bukatzen ari gara. Batua da, eta bukatzen ari gara, ja, 1852 abenduan gauden, Bizentaren Eskutuko liburuzkaren azkenengo orrialdeak dira, 20. kontua, oroitzapena. Etxerakoan, ustez, astutan neukan hainbat gauza etorri zait burura. Makinako goiko portalean, arri rozak ipini zituztenean, zapatek ateratzen zuten hotza. Juan Josek eta bioko zabarekin, izili, lehitzen eta eskribitzen pasatzen dituen arratzaldea.
Dila horretzoan, Mama Gabrielak zelan esan zigun lotara zikoala. Eta aleze, egin ere, goean sartu, begiak itxi eta lo. Monja sartu zanean, eustakiri zelan ebaki zioten goigoitik, gerrirainoko txirikorda luzea. Felipa eta Manuelen eskontzan Juan Jose Urduri abade berria zelako. Felipe Catalina esan beharrean, zelan esan zuen Felipe Catalina. Bai, behar bada, arrazoia izango dute zahartzaroan umetako sasoira bueltatzen garela izaten dutenean. Izan ere, hain da motza bizitza, behin bakarrik bizi izateko. Eta muger, abandon zen, 1800 eta 1950. Bai, hori hautsa asmatu dago, baina nintzat guztia egia da, eta irudiaren laguna den logikarekin irabilita dago, beretzat idazteak izan zuen garrantzia azpimarratzea, eta berak idatzi zituen gauzak idatzi zituelako, besteak beste, gauzalagu hemen, bere buruz berbetan. Eta horrekin, aldarrikatu nahi duena da, lehen hasiera batean egin dugun hori ez da. Bera eta eran modukoei esker, daukaguz hemen umentzako liburuak, astentzako liburuak euskaraz, eta besteak beste jarraitu behar dugu, egon den horri gaur egun topatzen duguna eranzten, eta batzuetan iragana begiratu eta errepasatu ahala etenik gabe ber asmatzen ondoko ondoren datozenei bidea berrosatuta emoteko eurak gero eraberean berrosatzen bateko. Baina gure esku dago ariketa hau egitea. Eta gorenari eranztea beste behira da. Bizenta eta Bizenta hil eta gero, zelan irakurri da Bizenta? Zelan irakurri da bere bizitza? Zelan ezagutu dugu bere bibliografia? Bueno, Bizenta hil eta gero, gogon geratu zen material bakarra, zen liburu formatuan atera zuen materiala. Ze, karo, gogoratu, gu, literatura esaten badugu, gehiengon, buruen irudikatuko dugu liburu bat. Karo, bidean galtzen da ahozko literatur guztia. Baina hurbiltzen bagara, liburu hori izango da gehienetan eleberri bat. Eta bidean geratu dira literatura genero idatzi guztiak. Kasu honetan, este eleberria ipuin onak baizik, alegiak, baina baita liburu formatua. Beraz, bere bizitza osoan zehar idatzi zuen beste guztia ezagertuz joan da, eta Bizenta Mogel ezagutu izan dugu liburu bakar batekin, ipuin onak. Egia da, liburuak arrakasta handia eduki dauela, eta batzutan berargitaratu da. Izan ere, badugu, 1914 urtean lehenengo berargitarapena. 1912an ostarabe berargitaratu zen. Oin aldizkari batean, Euskal Esnanean. Eta ja, hasten dira baita ere, liburu hauetan gehigarriak agertzen. Izan ere, Txomin Agirrek egin zion hitzaurrea. Baina, karo, Txomin Agirrek egin zuen Bizenta Mogelen lanaren irakurketa hor geratu da. Eta murriztu egin du emakumeen literatur generoetan. Hau da, bai,
umeentzako idatzi zuela, nekazarientzako idatzi zuela, eta hasi ziren Bizentaren inguruko topikoak sortzen. Zeukan bibliografia ia guztiak ezagertzen, bakar batean geratzen, eta gainera bibliografia bakar horretan irakurketa zehatz eta topifikatzaile batzuk sortzen. Gero, eukingo dugu Euskal Idazleen Elkarteko argitarapena, duela gritzi 2017koa da Foro Aldundiko Liburutegiak egin zuen azkena, eta gainera hor agertzen dira ipuilonak eta baita ere esopoko zerak, baina ipuilonak ez daude gazteleraz, esan nahi dut, niño nik dakidala inoiz, ez da itzuli. Eta hori bere bibliografiari dagokionez, bere bizitza gogoratzeko, bere figura gogoratzeko, zer daukagu, ipuileraketa bat, Azkoitian dago kale bat, Durango liburutegia. Bai, Durangoko liburutegiak bere izena deuko, eta Mogel Biblioteka Durango. Baina, 2020tik aurrera, azera aire fresku berri batzuk jotzen, eta Bizenta Mogelen biografia eta bibliografia bestera batean agertzen. Horretarako ezinbesteko izan da batetik Euskal genero ikerketak eta ikasketak Euskal Herrira heltzea eta Euskal egilei itzasteko ohitura egitea, baita Euskal Herriko emakumeen historia bat egotea, hau da, lautomotan eta ondino bukatu gabe dagoen materiala. Euskal Herriko historia emakumeen bitartez moduko bakinen, material ilustratu honetan, agertzen da. Baina oso kuriosoa da. Nik uste dut hau kontatu egin behar dela. Azken urte hauetan, bukatzen ari gara, eta biak gaude, kuriosoa da, zelan egin direzen, honetan nik ere parte hartu dut, Bizenta Mogel testuinguru zabalagoetan jartzea. Hau da, Bizenta Mogel ez dala Euskal salbuespen bat, ez dala emakumea entzindania, eta gainera, frogatu dugu. Emakume argia, sortzailea, baina ezan bakarra. Eta testuinguru handiago batean jarrita asko sobeto ulertzen da. Ez bakarrik bere lana, baita ere bere ekarpena. Zen oso ondo neurtzen dugu, zertan izan zen asko zaintzildariagoa, Eta kuriosoa da, hori kontatzen dauen antologia Kanadan egin behar izan zen. Izan ere, Torontoko Unibertsitateko materiala da A New History of Iberian Feminism. Zorionez, 3 urte geroago, una nueva historia de los feminismos ibéricos, honetan kontatzen dira, literatur saiakera bat, eta honetan kontatzen da. Iberiar, hau da, Iberiar penintzulako literatura guztien panoramikak eta oso ondo kokatuta dago Bizenta Mogelen lana begirada horretatik, ezta? Badugu, zerkaz konparatu baduzue, normalian alako hitzaldi bat emoten danean, zerbait emoteko da bibliografia emoten da, baina gu nahiago izan dugu YouTubera bidatzea. YouTubera bidaliko zaituzten. Duzue, batetik. Mari Jose Olaziregi eta Miren Ibarruzea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak biak, Bizenta Mogel, ruptura o espejismo de la historiografía literaria vasca androcéntrica. Honetan, beraiek, aldarrikatzen dute Bizentaren egiletza, egile hitza, erabiltzarena, horre alegigilea ez, egilea izan zen poeta,
Gutungilea seguru gainera, baina baita ere bertso bai, itzultzailea, gabon kantak. Baita ere oso interesgarria da, eta hemen kontatu duguna borobiltzen dauen Blanca Mogelen, Bizenta Mogel ez dago bakarrik, baina oso bakarrik dago. Genoararen irudikapena euskal filologian, ordu erdiko hitzaldiak dira, errezak, adinak, eta honekin frogatzen da Bizenta Mogeli itzatzi zaion titulua, alegia, lehengo euskal emakume idazlea, ez dela egia. Bai, emakume hauen lanen bitartez, ikerketen bitartez, gitxienez topatzen dugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Andra aurretik. Beraz, Bizenta Mogeli dagokion titulua, ez da lehengo euskal emakume idazlea, baizik eta argitara liburu bat eman zuen emakume baten, lehenengo emakumea. Gitxienez, hauek daude aurretik. 15, 16, 17, 18 garren mendeetan, badaude egileak. Egiletza da, jarri nahi genuen zera bat, baina bukatzeko, horren dudarik baduzue, atzo bertan aurkeztu genuen Susi Irasegia, euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa. Berri-berria da, benetan ikusiko duzue. Liburu hau da, mugarri bat, gure literaturaren historioan. Izango da, ikusiko duzue, Persepolis komikiarekin gertatu zan bezala ze, Persepolis baino lehen eta Persepolis eta gero, Susi Irasegia liburu honekin bardin gertatuko da. Susi Irasegian kontatzen eta demostratzen da guztiarekin egongo da. Susi Irasegia baino lehen eta Susi Irasegia eta gero. Eta hortan, Bizenta Mogelari kapitulo oze bat, eskaintzen zaio eta kontatu duguna, eta askoz gehiago ere kontatzen da. Zorionez, gure historiografia aldatzen ari da, eta Bizenta Mogeli dagokion, hasieratik zegokion garrantzia, papera eta errekonozimendua ematen ari zaio etengabe azkenengo urte hauetan. Eta horren adibidea, gaurkoa eta zuen interesa. Mila esker! Ideiak, izenak eta lan eta ekarpen gehiago behar dituzten, baina jakin badauela, oso gitzi, berriro ere Xabier Altzibarrekin hasi gara eta Xabier Altzibarrekin bukatuko dugu. Berak, argitara eman duen askatasun eguzkia baino beharrago Julene Azpeitiaren biografia eta obraren inguruko materiala. Badaude, klasiko gehiago forunen irakurtzeko, bada Espainian. Letrak, hau da, Bizentaren letrak, hau da berekizunaren letrak. Ez da galdetzeko, ero... Zer galdetu, ekarri nahi duzuen, roiatu gara, bizkat atzeratu gara, arazo teknikoan zirela... Bai, arazoak ditugu, eta arazoa daukaguna da, Euskaltzaindia itxita egon behar dela bederatzietarako, orduan, galderaren bat badin bakaso, jope, aprobetsatu aukera, Hortik bat... Yolanda Arrieta eta Josune Muñoz.